Artikutzak egiten du muga edo elkartzen du 3 herri. Oiartzun, Goizuta eta Lesaka. Uste dute berez Goizutan una dela parte gehiena eta gero Donostik erosizun dula 100 urte eta orduan, haitz hurbil dago Lesakatik. Eta guk beti izan dugu itxura joateko abuztuak 28 San Agustin eguna delako eta horriten da erromeria Artikutzan eta joaten gara 3 herri horietatik oinez. Gu gaztetatik joan izan gara beti egun horretan, eta orduan abitzen ginen beti Lesakatik goizin goiz. 3 bat orduko bidia izaten da, eta hori bertara joan, eta han izaten da, erromeria aizkolariak, pilotariak, bersolariak, ostatuk ere idekitzen txuzte, eta besta polita izaten da. Eta gero, ilundu baino lehen, buelta imarra izaten da, hori izaten da pixko momentu kritikoa, baina... Eta egia da, ingurune igual nahiko berixia dela, ez? Zaude basotartin joaten zara, eta errepente hor agertzen da, herri bat edo, ezakit, 4 itxe dire, ezakit zoma dire, mino aiz gutxi. Eta da hori nahiko ingurune kuriosoa niretzako horregatik da. Olako herri bat basoaren erdian, eta beti pentsatu izan dut, ez? Nor biziko da hemen, ez? Eta bada jendia uste dut hor bizi dena, guarda eta horregoten dire benpin, eta... Aurten uste dut, 1. urte hurrena izan dela Donostik erosizula Artikutza. Aurtengo abuztuan izan da guretzako pixkot berezia, beti joaten zinen eta hor zegoen kriston urtegia eta baduzu bide bat buelta emateko enbalse guztiari. Eta aurten ja apenas urik etzun. Baina hola ez gara inoiz egin izan, baina joaten altzara presa dagoen lekura hori ikustera eta Artikutzan, gure inguruko herritan bezala euri pila bat iten du, eta omen da Euskal Herriko lekuri euritxunetako bat, ez? Eta gero, ingurune naturala denez ere, polita da, azkenin erortzen diren arbolak eta hor uzten justelako, eta orduan ustetzen dire bereen kabuz, eta pentsatzen dut hori ona izanen dela, ez? Artikutza dena arbolak, eta gero lurrean urbela, eta gainera kriston kapa pila egiten dire, eta, erraren nuke leku lasaia, eta zabala. Goadidez ez gara inoiz ausartzen. Izautzen dugun bidetik kanpora ez gara joaten ibiltzera, erraten dute ez, agitz errexea dela hor galtzea, azkenen dena da iguala, eta guk betidanik hartzen dugu bide bat, nahiko markatu dagona jendik zapaldu dulako eta hola, eta hortik joaten gara, eta dena horbela da, eta hori, lasaitasuna erranen nuke.